Zuaitzen artean galdurik begiradan bizi-biziri Iaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez Lehen glizeguna egin zen 2003an, Angelun, a Chambre d'Amour, Amodiozko gelan. Eta han blokatzen ziren aparkalekuak, surfa egiten zen urrezko ondaran deitzen den Sable d'Or ondartza hortan. Eta han egon zen 6 urtez, 2008 arte, eta ondotik 15 urtez egin dugu Angeluko Labarreko skatepark inguruan, lehatokiaren ondoan, baginituen animazioak ondartzan, belardian, skateparkean, itxasoan, denetan. Eta aurten, lehen aldikoz gogoa izan dugu zinez zatikatzia, atxikitzia surfa Angeluko Amodiozko gelan, behaz atzo larun batean zen surf txapelketa, eta gaur igandean hemen gira miarritzeko skateparkean, eta hemen egiten dugu behaz animazio egun oso bat skatearen inguruan. Behaz helburua zen erakustia eskuarak bere lekua bazuela ondartzetan eta surfan egiteko momentuan edo skatea praktikatzerakoan, erakusteko eskuaraz mintzatzen aldela ere gaurko kirol famatuetan eta modan diren kirol moderno horietan. Urte honetan egin ditugu bi egun, glizeguna egiteko. Atzo izan da surf lehiaketa goxo bat, Lapurdi surf antolaturik. Eta gero izan dira klase batzu, surfeko klase batzu euskaraz. Uaina surf eskolak beti nahi du parte hartu eta euskaraz egiten ditu klase batzu. Aurrak urerat emaiteko euskaraz ere. Eta igandean gaur, dena lerra kirolen inguruan izaiten da, beraz badira skateko klaseak, trotineta ere, eta skimboard hemen egiten dugu. Gero beti familiako egun bat goxo pasatzeko, puzgarriak badira eta joko batzu horrentzat ere baliatzeko ongi. Ongi da ere guretzat Angeluko surfarien talde azkarra Lapurdi surf izaitea pixkat urbilago haietik eta ongi zen hastapenean eta bukaeran egun goxo bat atzo pasatu dute, olatu goxoak eta lehiaketa hori ongi pasatu da bai. Nahi duzu hori egiten da batez ere erakusteko, bultzatzeko euskarazko aisialdiak. Aurrek euskaraz mintzatzen dira, euskaraz hitz egiten dute ikastolan edo eskolan edo burasuekin, familian. Jostatzeko momentuan, seinitzen dugu beharra, olako momentu batzuen antolatzea. Adibidez, udan antolatzen dugu rugbizko ikastaldiak eskuaraz, edo surf ateraldiak egiten dira, eta glizengunarekin nahi dugu lako proiektuak segitu. Alden neurrian eskuaraz egiten da, nahi duzu buraso parte importante bat ez baita eskalduna, importantea da ere erakustia ez gira itxiak eta ez dela ateak ez dizkiegula esten eskaldunak ez diren pertsonai. Helburua da albezain bat eskuaraz egitea. Itxatzen dugu
Euskarazko biziaraztea hemen Angelun, Miarritzen, Baionan, beste ikastolekin. Hori da gure proiektua Bokaleko ikastolarekin, zenta gauza asko egiten ditugu, eta beraz borraso guziak parte hartzen dute glisegunan, eta denak konten gira pasatzea momentu goxo bat.